hezkuntzan aspaldian konturatu ginen esperientziatik ikasten diren gauzak esanguratsuagoak direla, hobeto ikasten dela ezagutzen dugun horretatik, bakoitzaren esperientziatik, maila mikro horretatik, herritik, auzotik edo etxetik, eta horregatik talde dinamikak sustatzen duen esori guztia uste dugu bitarteko oso erabilgarri eta boteretsua dela esku hartzeko bai hezkuntza formalean, zein ez formalean edo militantzian ere. Normalean edozein tatetan botere harremanak ematen dira, azkenean bizi garen jendartearen isla bat dira taldea. Orduan talde dinamikaren bidez, botere harreman horiek orekatzen dira, esku hartzen da horretan, eta aukera berdinak ematen zaizkio mundu guztiari parte hartzeko, sortzeko, eraldatzeko eta kolektiboki eragiteko. Hezkuntza herritarra Hego Amerikan eta Erta Amerikan sortu zuen Pablo Freire eta beste pedagogo batzuk, eta azkenean zapalduen ahalduntzea bilatzen zen hezkuntza eta kritikotasunaren bidez. Metodologiak badira bizipenetan oinarritutakoak eta esperientziatik planteatzen direnak, eta talde dinamika horretan oinarritzen da. Hezkuntza herritarratik hasita planteatu diren metodologia ezberdinak taldeetan zelan esku hartu landuko dugu. Azkenean ere taldea bera aztertuko dugu, zer den talde bat, zeintzuk diren taldearen faseak, zelan esku hartu dezakegu, zelan bilatu talde baten kohesioa edo motivazioa. Azkenean oso lotuta da oso bi kontzeptu horiek, motivazioa, parte hartzea, talde baten parte sentitzen zarenean motibatuta zaude, gogotsu zauz pentsatzeko, hausnartzeko, eztabaidatzeko, sortzeko. Ikastaroa izan nahi du parte-hartzaile bakoitzarentzako erabilgarri horregatik ahaleginduko gara parte-hartzaile bakoitza bere praktika eraldatzen, eta ikastaroan zehar sortuko ditugu tresnak eta baliabideak eguneroko hori aldatzeko. Bai herri mugimenduan horretan eragiten badute, hezkuntza formalean geletan egoten badira, edo zein proiektu.